Eta aipatu bezala, gurekin daukagu Maitane, zer moduz Maitane? Eixo, egunon, bueno, ondo esan beharko. Ondo esan beharko, egingo dugu azalpen txiki bat, bueno, ziurrenik estresa dela medio, ez da bakarrik, bueno, ohiko bizitzaren zama, ez? Badaukazu ere pregoilariaren zama, eta gainera badaukazu ere idazle arduraz, bueno, badaukazu ere sinadura Bai, printzipioz hori, sinadurak ditut aste honetan, pregoia bota behar dut ostiralean, eta pues urduritasuna dela medio, dostakit zen medio, aurpegi paralisia daukatu oraintxe, ikusten duzuenez apur bat kostatzen zaititze egitea, baina bueno, erritmo honean, no? Así que espero dut aurrera egitea. Ez zaude luzei hitz egiteko moduko, baina elkarrizketatxo bat eta pregoi bat, hori bai. Bai, labur, bai. Vale. Bueno, Maitane, hasteko. Zelan zaude, ja, igarri ezakegu apur bat urduri zaudela, ez? Pregoiari dagokionez. Bai, urduritasuna ja heltzen ari da. Osea, bueno, urduri zaude, enteratzen zaren momentutik, baina bueno, gero da como un poco stand-by eta gero heltzen da. Osea, orain ikusi eta heltzen ari dela, pues ja pregoia amaitu dudala, etxean praktikatu dudala eta holan, urduritasuna heltzen doa. Eta aurreratu dezakezu apur bat zer esango duzun pregoian edo misterio mantendu nahi duzu? Azkenean egingo dut niretzako aiarako jaiak zer diren. Bueno, aiarako jaiak ni beti deitu ditut arratspalditzako jaiak. Así que bueno, kontatzea apurtxo bat niretzako zer izan diren gaztetan, eta orain ama moduan, pues nola bizi ditugun ere. Eta hortik ja ez dut gehiago kontatuko. Eta aipatu duzu, gaztetan eta gero ere ama bezala, baina zu berez, aiararra zara ez jaiotzaz, baizik eta adopzioz, ez? Bai, ni amurriokoa naiz, izateaz amurriokoa naiz, eta aiarara retezera joan nintzen bizitzera 15 urtekin, baina bueno, azkenean aiarako jaietan eta inguruan beti mugitu izan naiz, así que pues amurrioarra eta orain ja bai aiaratarra. Eta ez nuke aldatuko, Eta aipatu duzu, baina gehiagotan hori, ez? Hasieran zuretzat apur bat shock izan zela, ez? Opur bat baino gehiago. Zu pentsatu 15 urteko gazte bat, hasten zarela ateratzen ez dakiz ere, eta batean aita eta ama. Bagoaz erretezera bizitzera, baserri batera, ez dago ezer, niretzako hor behiak eta ez zegoen zer gehiago. Eta, klaro, ja, gainera, gurasoak eraman bar zituzten murrura egunero kotxez ez dakiz zer, lehenengo sok, baina orain, osea, ez nuke aldatuko. Zer da gehien gustatzen zaizuna aiara bizitzaren? Jo, nik uste dut lasaitasuna eta giroa ere. Azkenean, adibidez pandemia garaian, ni uste dut, benetan oso ondo pasatu genuela beste batzuekin konparatuta, ezta? Lasaitasun hori naturarekin bizitzea, nire seme-alabak, bizi dira hor animaliekin, behiekin, betidanik nik izan dudan moduan, baina hor bertan bizi dira. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta, bueno, aipatu dugu pregoiarena, pregoia irakurtzeko hautatua izan zara, ez dakit nola hartu duzun ere jendeak aipatu izana. Ez nuen ezer espero, benetan. Ez nuen nire bizitza osoan pregoi bat botatzeko nire burua ikusten. Eta deitu nindutenean esan ez hori, aukera bat nire izena bota zutela, geratu nintzen, benetan. Azkenean ilusioat nire egiten dizu. Ez duzu uste ere erreferente zarela inorentzako, nire gelako umentzako bai, andereño da, baina bestetan ez, orduan ilusio handi sartu nuen. Eta hor, bueno, gehien bat, hautatu zaituztenek goraipatu dute, literatura esparruan egiten duzun lana, eta literatura esparrua horretan aiarak badauka bere tokia, ezta? Bai, nire azkenengo umeentzako eleberria Maroñon gertatzen da, eta gaineran aita izan zen. Ni uste dut nire alaba orain irakurlepetoa dela, hasi dela 7 urtekin irakurtzen, beti ari zen irakurtzen unikornia eta olako liburuekin, fantasia munduak, eta ni esaten nuen, bai, oso ondo, baina hemen ere badaukagu zer, ezta? Azkenean gure umeek ere mundu horiek bizi aldituztela, baina hemen gurearekin. Eta ni uste dut garrantzitsua dela guk daukaguna ere azaleratzea. Eta, hemengo digu lan begirada eskartxo bat zure bibliografiari, lehenik eta bain daukagu. Bueno, dolua eramateko laguntzen idatzi zenuen ipuina, ez? Aizen eta horretxapenen indarra. Eta hor, bueno, uste dut, harrera ona ere izan duela liburuak, ez? Bai, egia esan oso ona, batez ere eskola inguruetan eta azkenean dolua eriotza gurekin batera bizi da, baina normalean tapatuta daukagu, ez dugula begiratzen ez dagoela, baina bada.
eta material gutxi dago lan hori, osea, gai hori jorratzeko, eta are gutxiago euskaraz. Orduan ni uste dut oso lagungarri izan dela. Gero, aipatu duzu literatura, aur literaturen esparruan ere, aialurre, fantasia, historia hori, Maroñon girotuta, ere, uste dut, bigarren atal bat Bai. eskatzen dizula, ez, argitaletxeak? Bai, azkenean ondo joan da, eta umei asko gustatzen zaie, eskoletan ere asko mugitzen ari da idazleak eskolan programa horiekin, azkenean gero basoa umeekin hitz egitera, eta bar, eta, bueno, badaramate denbora bigarren atala eskatzen. Turnoa, poliki-poliki. Eta gero daukagu ere, bueno, bi heldu literatura obra, ez? Alde batetik harreman toxikoak eta maitasuna autoestimoa lantzen duen liburu Bai, bat, ez? amar arderik repetir. Mhm. Zelan, claro, gauza bat da, aurren liburuak aurkeztea, eta beste gauza bat da helduen liburuak aurkeztea. Nolakoa izan da gauza bat eta bestea? Jo, ba oso, bai, esan duten moduan oso desberdina. Eta gero ere mugitzeko modua ere oso desberdin. Hori, ni irakaslea naiz, ama naiz, eta azkenean umeen munduan, osea, oso ondo mugitzen naiz, gozatzen dut. Gero, helduen aurrean hitz egitea ja, beste gauza bat da niretzako. Mhm. Baina ni uste dut, jorratzen ditudan liburuak, bueno, hori liburuak, dituzten gaiak oso garrantzitsuak direla, gizarterako azkenean, amar ardir repetir kasu honetan, oso ironikoa da, oso holan, baina gaia garrantzitsua da, ezta? Gaur egun saltzen digute maitasuna gauza bat dela eta ez litzateke holan izan behar. Mhm. Orduan, gero gustora egoten naiz hoiek azaltzen, ze lantzen ditugu beste modu batez. Ez bakarrik entretenitzeko, baita ere, azkenean hori dela bere helburua, ezta? Baina hortik aurrera, hortik haratago joateko ere. Eta azken liburua dela, bueno, apur bat thriller, baina badauka ere fantasia edo kutsu bat, eta hor mitologia ere sartu duzu, ez? Bai, cuando el bosque recuerde, ez dakit oraindik non finkatu hori. Da misterioa dauka, fantasia dauka, realismo magiko azkenean omako basoan gertatzen da, hemengoan, gure munduan, eta bi munduak, euskal mitologiaren mundua eta gurea batera bizi direla, eta hor euskal mitologiako pertsonaia agertzen dira, osea, berridatziak, osea, beste interpretazio batzuekin, baina tal cual Basa Jaun, Mari eta hoiek ezagutuko dituzue beste modu batean. Mhm. Eta, aste honetan ere, San Jordin, egongo zara sinadura egiten, ez dakit horlako esperientzia gehiago izan dituzun, hau da lehenengoa. San Jordi lehenengo aldia izango da, bueno, a ber, medikuak zer esaten didan nire aurpegiari buruz, baina bai, lehenengo aldia San Jordi, osea, sekulako ilusioa daukat, ez bakarrik han egoteagatik, bat baizik eta esperientzia bizitzeagatik. Osea, hola, orain aurpegia paralisiarekin esaten nuen, jo, bagian ez da momentua hor egoteko egun oso bat, baina bueno, gutxienez aldu dana disfrutatzea, bai. Gero sinadurak egin ditut beste liburu asoketan, osea, eta oso ondo, osea, egia da placer bat dela jendearekin egotea, zure liburuei buruz hitz egitea, norbaitek irakurri dituenean zuregana etorri eta sinatzea eskatzea, baina San Jordikoa lehenengo aldia eta ilusio handiarekin. Mhm. Eta San Jordi eta gero, itzuli berzara aiarara, Pregoia botatzera. pregoia botatzera, ze plan aiarako jaiak bizitzeko? Pues beti, osea, azkenengo urtetakoa bezalakoa, ez familiarekin joan, gero beste pare bat egun batean lagunekin, eta batez ere lasaitasuna. Aurten behar dudana da lasaitasuna. Mhm. Osea, disfrutatu Oregon, umeak danborradan ikusi, lagundu aldudan guztietan, disfrutatu, baina lasaitasunez. Eta horretarako oso ondo dator gero San Prudentzio aste osoa libre daukagula. Mhm. Oso ondo, orduan, hau izango da apur bat maratoi bat, ez? Bai, tal cual. Osea, aurrera aurrera, baina hori, nahi dudana da disfrutatu, baina lasaitasunez. Nahi eta behar. Eta aipatu dugun ekoizpen literario hori guztia urte gutxitan egin duzu, ez dakit jadanik beste istorio batzuk lantzen ari zaren, edo tarte bat hartu nahi duzun egindakoa apur bat arna sartu dezan, ez dakit zen planteamendu daukazun. Ba, bi planteamendu horretan nago, idatzita badaukat, badaukat istorio bat nahiko aurreratua, mugitzen ari dela, ikustiko dugula nora helduko den, Aialurren bigarren atala ere badago iaia amaitzear, baina bai argi daukadana, eta hitz egin dudala nire agente literarioarekin, da nahi dudala aurten lasaitu eta disfrutatu daukadanaz. Adibidez, Aialurrekin daukat sentsazioa ez dudala oraindik disfrutatu, asko gustatzen zait, gelan landu dut umeekin irakurri, orain asoketan ere mugitzen ari da, baina ez dut ez dut ikusi. Azkenean, abenduaren 15ean atera zen, Cuando el bosque recuerde, urtarriaren amaieran heldu zen nire eskuetara, eta azkenean da, ez dut, ez dut disfrutatzeko astirik izan. Así que aurten lasaitasunez, daukadana gozatu, eta bueno, beste hor lasaitasunez presari gabe, garrantzitsua dela ere, azkenean
hasten zara eta korrikan egiten duzu dana, eta esaten duzu ez. Osea, disfrutatuko dut daukadana, eta beste alduko da. Oso ondo, orain azken txampa, eta gero disfrutatzea espero dugu. Hori da, bai, hori espero dut ere. Mil esker Maitane, eta laster arte espero dugu. Bai, eskerrik asko.